Zibersegurtasunean ere arreta jarri behar dugu. Zibersegurtasun sendoko estrategia bat garatu behar da. Gure programan daramagun proposamenak. Gizarte segurantzako sistemen digitalizazioa bultzatuko dugu. Herritarrak jokabide digitalean alfabetatzeko Europako programak. Autonomia estrategiko handiagoa sustatuko dugu eremu teknologikoan. Herritarren eskubideak babestuko ditugu eta Europako estandar digitalak sortuko ditugu. Zibersegurtasunean diharduten pertsonen kopurua handituko dugu. Munduarekin konektatuta jarraitu nahi badugu, errealitatearekin konektatuta etorkizuneko Europaren aldeko apustua egiten jarraitu behar dugu. Eta hori EAJ bozkatuz bakarrik egiten da.